Ba, Auzolana pilotalekua, bueno, bere itzenak esaten duen bezala, Auzolanean berreskuratutako espazio bat da. Utzita zegoen, orduan, elkartu ziren, elkarte ezberdinak, auzo elkarteak, gaztetzea bera, ikastolako gurasoak, auzokide banakakoak, eta esan zuten, bueno, ba, eurek ez duten egiten egingo dugu guk. Berez guk definitzen dugu topagune bezala, auzoari eta hiriari irekitako espazio bat dela, ba, bertan egin dira ekitaldiak, bazkariak, afariak, festak, ospakizunak, langile asanbladak, ikasle asanbladak, bueno, denetarikoak. Eta, bueno, urtez urte, gero eta, bueno, oihartzun ez dakit ezatia, baina mugimendu handiagoa dago eta gaur egun hortan gabiltza. Bueno, Laderen historia jende gehienak ezagutzen du, gutxi gora bera ez, orain dela 35 urte jaio zen, Gasteizko jaien erdian, bi txoro, hona esaten da ez, walkie-talkiekin hasi ziren. Guk beti esaten dugu, 35 urte betetzen ditugula, baina urte honen inguruan hitz egiten genuenean, beti esaten genuen, igual ez dugula inbeste ospatu behar, 35 urte bete ditugula, baizik eta 35 urteren ostean, gai garela, pausoak, bueno, ba, pauso berriak emateko eta proiektu berriak martxan jartzeko, ez? Horren erakusle, azkenen gugurtetan adibidez, ba, multimediaren kasuan jarri diren, egin diren apostuak edo, ez? Ba, ikastaritza egin nahi dugu, komunikatu nahi dugu, baina Gasteiz mailan auzonak egiten duen bezala, Gasteizak egiten duen bezala, Errekalorek egiten duen bezala, edo beste eragile batek egiten duen bezala, gure asmoa da eragitea. Eragitea gaur egungo gizartean, eta, ba, bueno, horren erakusle ere nik uste lortu duen babes zabala eta sare bat osatu delako Laderen inguruan. Errekale hor jaiotzen da, ba, pixka bat ikasle ezin egon batetik eta topatu zuten auzo hau. Azkenean lanketa baten ondoren horko bizilagunekin, ba, lortu zuten lehenengo etxe horretara 10 pertsona sartzea. Eta, bueno, ba, ez dakit, azkenengo 5 urte hauetan ba, guztiz aldatu da, hasierako proiektu hori buruan zeukaten hori orain den horretara. Gaur egun ba, oso jende ezberdina bizi gara hor, ba, bai ikasleak daude, eta bai gazteak gehiengoa da, saiatzen garen ekitzen ba, bizi eredu ezberdinak. Ba, horretan gabiltza, mantxo-mantxo, eta eztabaida askorekin, eta asko ikasten, eta bueno, hori egin dugu 5 urte hauetan, eta ez dakigu zer etorriko den urrengoetan, baina horretan saiatuko gara, behintzat zeozer ezberdina sortzen hor. Bueno, ba, gaztetxeak, Gasteizko gaztetxeak 30 urte bete ditu. Gasteiz mailan esan dezakegu gaztetxea badela erreferente kultural bastante garrantzitsu bat. Eta saiatzen gara kontzertu eta ez gain beste gauza batzuk eskaintzen, ezta? Eta jendea hurbiltzea hainbat gauzetarako, asanbladetarako, kontzertuetarako, dantza klaseetarako, euskera klaseetarako, jendea etorri ahal izatea gaztetxera behar duen gauzetarako, ez da. Gure 30 urtei dagokionez, ez da, okurritu zitzaigun alde batetik diska ateratzea, eta bueno, beste alde batetik liburua ere atera dugu. Duela asko hasitako proiektua da, urtea daramatzagu horrekin bueltaka, Eta bueno, azkenean gauza polita iruditzen zitzaigun 30 urte betetzen genituenean ateratzea. Ezin denarentzat etorri edo gaztetxe hainbeste bizi ez duen jendearentzat aukera polita da horrelako zeo zerrukitzea gaztetxe gertuagotik edo gaztetxearen historia bintzat ezagutzeko. Bai, ba, konturatu ginen, azkenean Alabedik 35 urte egiten zituela, Gaztetxeak 30,
auzolanak 10 eta gu 5 eta guztiak zenbaki borobilak zirela eta esan genuen ba zergatik ez gara batuko eta esango genuen jo badakago zer ospatu, ez? Hola autogestioan eta asanbladan oinarritutako lau proiektu hauek elkartu gaitezen eta goazen festa bat kontolatzea edo bueno, beintzat irira zabaltzera, ez? Orduan guk erabaki genuen bakoitzak ere bere urteurren propioan ere indarrak jartzea, baina horretaz gain olako marko bat behar genuela. Marko hori okupatu Gasteiz da, izen hori jarri zitzaion. Eta ba hasi zen ia orain dela urte bete biltzen egun hau prestatzeko. Ospakizun egun bat izaten nahi genuen eta ja iragarri dugu ospakizun egun bat baino zer gehiago izango dela egun hau. Hau ere erantzun egun bat izan behar dela. Hau ezin daiteke bilakatu beste kasu batzuetan ikusi dugun bezala aurrekari bat ezertarako, hau da interes politiko batzuk badaude olako jaialdi bat eta kalea debekatzea. Eta bigarrena izan da argi usteko guk ez dugula inolako zentsurarik onartuko. Esan bezala manifestazioa egongo da 12:30 San Anton plazatik. Eta hori, debekuaren arira ba, gustatuko litzaiguke horri indar berezia ematea, baita bazkariari ere. Eta bueno, debekua dela eta azkenean arratsaldean egingo diren gauza guztiak hemen gaztetxean egingo dira. Eta bazkalostetik gauera arte, kontzertu oso anitzak eta oso desberdinak egongo dira, guztiak hemen gaztetxean. Eta bueno, alde zaharrean ere egongo dira DJ herrikoiak taberna batzuetan. Pues hori, animatzen dugu jendea, ba, manira, bazkaira eta egongo diren gauza guztietan.